Hirugarren postuan Ibaika, aurrera Ibaika, famosa Feminas, eta eurekaz batera igoko dabe, Portugaleteko neskatbe, txara unbat euretzabe, batera dala eta euskara abertan bera geratu dira, baina Ibaikako neskak, alkartasunez eta kilotasunez, igoteko eskatu egitea dago zeudeko gauzi batetan, zari hori, zera naz, Sorina, Ibaika, Sorina, Portu, San Nicolás. Ibaika en tercera posición, esa persona deportiva de Solidaria, Andrea Las Bodegas, alguna de las integrantes, a la chica de Portugal que campo, se descalificadas por un tema deportiva. Este movimiento es Salo va a preguntar, Salo va a preguntar, bueno, bigarren geratu dena. Estropada, honetan, promesas feminas, Tolosaldea, aurrera, Tolosaldea. Antes de entregar el premio Miguel Expósito, ahora se va David Salto, concejal del Ayuntamiento de Sestao, a entregar el premio a estas chicas de Tolosa que han quedado en segunda posición en el campeonato de Euskadi en la categoría promesas féminas. Otra, Zinegotxea, David Salto, Donia Aurrek Emote, Neskai, eta Zoriona Txalo, eta maila honetan, Txapelduna Orio, aurrera, hementxe dago, Zoriona gora, euretza gaurkoa, Gazemaia, emakumezkoetan
Juvenil Meninas, hirugarren postuan geratu dena, eta brontzezko domina beraz, San Nicolás, Portugaleteko, San Nicolás, José Antonio Espósito, vicepresidente de la Federación Vasca de Fútbol. Hortza, San Jorge Doneskak, Domingo Iasoten, Zalo bat, San Jorgeri, bigarren postua. Hortze bat, Tolosako neska garrazkeri hartarateko, eta bikaina, Tolosaldeak egindako lana, nesketan, nesketan nagusietan, Bilbotarrak, Deusto, aurrera! Bizkaiko txapelunak izan ziren, nabarmen ganera, gaurkoan, hirugarren Euskadiko txapelketa, brontzezko domina, txalba dira, Deustorik.
nagusietan. Bigarren postua, nesketa nagusietan. Ibaika, aurrera, Ibaika. Zilarezko nagusietan, nesketan, aurreztasun handiak izan dira. Gaur eta jabe izan dira, estropada guztian. Jasa edo Ibarne, Kostape aurrera, Kostapeko neska, San Juaneko neska. San Juan, zorionak Kostape. Infantil mailan gizonezkoetan. Hirugarren postuan infantil maila honetan Zumaia, aurrera Zumaia, aurrera Tankoren. Zumaiako mutila, hirugarren postua dauka. Final handian.
distritu bandera botina. Mutil gaztea kadete mailan, bigarren postuan, egartzan, txalo handi bat. Honeko mundientzat, kadete honentzat, egartzan, bigarren postuan. Categoría cadete masculina. Txapelduna, cadete maila honetan, gizonezkoetan, campeones de Euskadi, categoría cadete masculina, Zierbena, aurrera, Zierbena! Hementsa dut garikoak, txapelduna, Bizkaiko txapelketa begira zela, Euskadiko euren zata. Jose María, atxeman bizkaino, Bizkaiko agape dutxinen mizunean,
mailako txapelketa honetan, hirugarren postuan, Brontzezko domina, Deusto, aurrera Deusto. Deustoko domina, Zilarrezko hortze dago dominak emoteko Eder Martínez, Iberiako presidentea, eta Ramon Escalante, Nazalbe, Galagordoaren, Merkatal zuzentaria, eskerrak emon, baita ere, zelanez, Nazalbe, zer zuri. Sestauko alkatea Josi Bekara eta bandera aurrera zorionak un abrazo para Gaiku, campeón de Euskadi y también el agradecimiento al ayuntamiento de Sestao por volcarse en estos campeonatos y en esta liga del bien de Vizcaya con el remo, en este caso con el batel. Zorionak, Gaiku, Salon Dibak, Sestauko mutrientzat. Hortze bat. Eta guazepa, azkeniko mailagaz, senior mailagaz. Brontzezko domina, hirugarren postuan, Itsasoko ama, aurrera Itsasoko ama, Bizkaian papel bikaina eginen mutilonek, eta gaurkoan estropada bikaina egin ondoren hirugarren podiumeta. Medalla de plata subcampeón de Euskadi. El batel de Orio, Nicolás Osorio Terrac,
txalo handi bat, hori, zorionak, txalo handi bat, hori, bigarren postuan gaurkoan, estropada eleganti eginde, estropada bikaina eginda, denbora bikaina, 8:43, Dominak emote, Jose Antonio Esposito, Euskadiko Federazioko lehendakari ordea, eta hemen zeba horiotara, Domina, zirenezko Domina, txalo handi bat, horioko baterari. Estropada bikaina egita atzo zailkatzen estropadan, haukoan. Zorionak emon horiotarrei, eta txapeldunak, iazko txapeldunak izan ziren, Bizkaizen garaipen handia lortu eben gaurkoan be. Bandera, eurentzat izan da, nagusitasunez ganera, Zierbena, aurrera, Zierbena! Hementzen dator. Zorionak, Zierbenari, garaipen handia lortu da bedosin orgada. Zestako alkateak Domina horrek, gaurkoan garaipen handia lortu da be, hierme lortu eben. Garaipena, gaurkoan berriz ere. Euskadiko txapeldunak, eta bandera, Lorea Bilbao, Bizkaiko Foru Aldundiko diputatuak egon da, hortze astindu patroia, bandera hori, Zierbena txapeldu. Eta nik ustez, hortze bat, Zierbena astindu bandera hori, zorionak emunez Zierbenari, zorionak emon Zierbenari, felicidades Zierbena, grande.